Kaixo, ongi etorria, problema zailenak egitera hastera goaz. 26. Martinek 3 txartel ditu. Bi aldeetan zenbakiak idatzita dituztenak. Orain du aurretik eta atzetik. Bat zenbakia duen gutunak, beraz, hau. 4 zenbakia du aurkako aldean, 2 zenbakiak 5 zenbakia aurkako aldean, eta 6 zenbakiak aurkako aldean 3 zenbakia du. Orain, bat edo aurkaan 4, 2, 5, 3, 6 aurkakoa dira. Martinek bai gainean 3 karta jartzen ditu ausaz. Hau da, bota egiten ditu edo jartzen ditu begiratu gabe. Ikusi gabe zeintzu diren. Eta ikusten dituen 3 zenbakiak batzen ditu. Horrek esan du, bota egin ditula adibidez, eta ea zeateatzen den. Zenbat emaitza ezberdin lor ditzake Martinek, hasiko gara orduan. Izan daiteke, hemengo bat ateatzea, 2 eta 3. Hori da aukera bat, ezta? Bat, 2, 3. Beste aukera bat da, izatea bat, 2 eta 6. Horrez izateke, bat, 2 eta 6. Eta orduan, urregoa zein izango izateke? Bat atatzen bada, ja ez da, atako 2, atako da, 5, ezta? Beste aukera. Bat, 5, 3. Bat, 5, 3. Eta bat, 5, 6. Hori dira, batekin. Zeintzu dira, laukin. Lau izango izateke, atatzen 4, 2, 3. Zuez bat iten ari gara, ezta? Zuez diagrama bat. 4, 2, 6. Beste izango izateke, 4, 5, 3. Eta 4, 5, 6. 8 aukera desberdin. Hemen ez dago 8-rik. Horren, goazen ikustea batuketak. Zer esaten du, desberdinak, emaitza desberdinak. Horren, behar bada batzuk, errepikatu dira. Hau da 6, hau da 9, hau da 9, ja errepikatzen hasi da. Hau da 12, berriro 9, 12, 12, eta 15. Kontatzen hasiko gara, desberdinak 6koa, 9koa, 12koa eta 15koa. Beraz, erantzun zuzena, B da. 4. 27. Bigarren eskuko denda batean, 2 kapela saltzen dira 5 gonaren prezio berean. 3 gona 8 kamisetaren prezio berean. Eta 2 kamiseta 3 txanoren prezio berean. Erosketa hauetako zeinek du preziorik handiena? Datu asko direnez, antolatu egin beharko ditugu. Jarriko dugu orduan, kapela, K, gona, G, kamiseta, ezen dugu jarri K berriro, horra adibidez jarriko dugu M, eta azkenik txanoa, T. Orain, informazio pasatuko dugu onera. 2 kapela saltzen dira 5 gonaren prezio berean. Horra jarriko dugu 2 kapela edo 5 gona, gauza bera dela, 3 gona eta 8 kamiseta, eta 8 M, gauza bera dela, eta 2 kamiseta eta 3 txano, gauza bera dela. Informazioa pasadugunean, hasi gaitezke konparatzen denak unitate berdinarekin. Zein da denetan merkeena? Kapela garestiagoa dira gona baino. Ikusten, 2 kapela dira 5 gona bezala. Eta gona da garestiagoa kamiseta baino. Eta kamiseta garestiagoa txanoa baino. Horra, denak konparatiko ditugu txanoarekin. Txanoarekin konparatzeko lehenengo honekin hasiko ginake. 2 kamiseta edo 3 txano gauza bera da. Orduan, zenbat balio du kamiseta bakoitzak? Bat eta erdi. Egin behar da, 3 zati 2. Orduan izango izateke, kamiseta bat da txano bat eta erdi. Orain gonakin hasiko gera. 3 gona zenbat dira? Hemen jarriko dut. 3 gona dira 8 kamiseta. Baina, kamiseta bakoitzak balio du
1,5 txano bezala. Orduan dugu, 8 eta beste erdi bat, 4, 8 eta 4, 12. Orduan dira, 12 txano bezala. 3 gona edo 12 txano gauza bera da. Beste aukera izango litzateke, bi kamiseta bider 4 dira 8, beraz, hau ere bider 4, 12. Badakigu, 3 gona direla 12 txano. Zenbat da bakoitza? Zer egin beharko dugu? Zati 3, orain, iten badugu zati 3, hau ere zati 3, eta gelditzen zaigu 4 txano. Eta azkena, bi kamiseta dira 5 gona bezala. Eta gu badakigu gona bakoitza dela 4 txano bezala. Horrein bako dugu bider 4. Horrein izango litzateke 20 txano bezala. Ondorioz, kapela bat zer da? Zati 2 egiten badugu, eta hemen zati 2, 10 txano bezala. Horrein, erantzun dezakegu hau. Hasiko gera arekin. Kapela bat dira 10 txano, eta 5 gona. Hau egin beharko dugu bider 5. 20. Beraz, 30 txano bezala. B. Kapela bat 10 txano, gehi 3 gona. Horlako 3. Orduan, 12. Eta txano bat. Txano bat da. 10 gehi 12 gehi bat, 23. Orduan, hemen ditugu 30, hemen 23. Oraingoz, A. C. 8 gona. Gona bakoitza baldin bada 4 txano, egin beharko dugu 8 bider 4. 32. Oraingoz, hau da gehiena. Eta 6 kamiseta. 6 bider 1,5, 9 txano. Guztira, 51 txano. Seguru aski, C izango da, D. 27 txano. Hau gutxiago da. Eta E. 3 gona. Beraz, 4 bider 3, 12 txano, gehi 3 txano. Guztira, 15 txano. Denetan, guzti hautatik, garestiena atako litzaiguke C. 28. Robertok eta Soniak hurrengo jokoan parte hartuko dute. Pila bateko 1, 2, 3, 4 edo 5 fitxa har ditzakete txandaka. Azken fitxa edo fitxak eramaten dituenak galdu egiten du. Beraz, ez du hartu behar azkenak, besteak hartu behar du, ezta? Une honetan 10 fitxa daude piloan. Eta Robertoren txanda da. Zenbat fitxa utzi behar dizkio Robertok Soniari ziur egon dadin irabaziko duela? Horan jarriko ditugu 10. Roberto, Sonia. Pentsa ezagun Robertok 5 hartzen ditula. Gehienez 5 hartzen ditula, ezta? Soniak hartzen baditu 4, galdu du. Orduan, gutxi hartu beharko ditu. Aukera ezberdina jarriko ditut. Robertok hartzen baditu 4, eta 6 usten badizkio, Soniak dezake 5 hartu. Beraz, galdu du berriro. 3 hartzen baditu, Soniak hartzen baditu adibidez, 1, 2, 3, 4, 5, Roberto zengo luke 1 hartu, tailera bazi du. Goazen pentsatzea, Soniak hartu berrian 5, hartzen dituna 4. Zenbat hartu beharko dituzke Robertok? 2. Hartzen baditu 3. Zenbat hartu beharko dituzke? Beste 3. Hartzen baditu 2.
Robertok hartuko dituzke lau, eta amaitzeko, Robertok hartzen baitu 3, eta Soniak hartzen du bat bakarra, Robertok hartuko dituzke 5, eta berriro uzten dio bat bakarra Soniari, eta kaso guztietan irabaziko luke. Horrek zesan nahi du, zenbat hartu behar ditu? 3, eta utzi behar dizkio 7, izango litzatekeela C. 29. Ondoko lau irudietatik zein du azalerarik handiena? Ube bikoitza, diamantea, koroa, tximistargila edo guzti dute azalera berdina. Az gaitezen. Zenbat dago hemen sartuta? Horaiten badugu, daude lau. Orduan, ube bikoitzantzat izango litzateke. Nik dut lau, eta kentzen dut. Hau, triangelo zer da? Laukiaren erdia. Orduan, kentzen dut erdi bat, hau ere bai, erdi bat, hemen beste erdi bat, eta hemen beste erdi bat. Orduan, kentzen ditut bi oso, hau da, lau triangelu berdin, gehiatuko zaizkit, bi karratu. B. Sartzen badut, lau ditut hemen bezala, eta kentzen ditut baita ere lau triangelu berdin. Beraz, hemen bezala izango izateke azalera bikoa. Berdina gertatzen da. Hemen ze gertatzen da. Sartzen badut, laukoa da. Eta zenbat kendu behar dut? Ez da bukaeraino iristen. Bukatuko baliz hemen, puntan, izango izateke biren erdia. Ze trianguloa beti da laukizuzenaren erdia. Horan, ez da biren erdia. Da gutxiago. Orduan, lauri kentzen diot. Bat baino gutxiago eta bat baino gutxiago. Orduan, ez dizkio kentzen bi. Gutxiago kentzen dio. Orduan, ze atako da? Atako da, bi baino gehiago. Oda, bi baino gehiago. Orduan, oraingoz, ze da handiena. Eta tximistargiarekin ze gertatzen da. Sartzen badut. Horaiten badut. Kentzen diot. Lauri, lauki baten erdia, hau ere erdia eta erdia. Besteak bezala. Horrek esan nahi du, hiru hauek dutela azalera berdina, bi unitate karratu, jarriko torrela, bi. Eta honek zerbait gehiago. Orduan esango genuke azalera handiena koroak duela. 30. Esploratzaile batek bide bat aurkitu nahi du erakusten den labirintuan zehar. Hasiera bezala markatutako puntutik amaiera bezala markatutako punturaino. Hor hasiko gara hemendik, hemen ikustak gezi bat, eta hemendik ateako da. Hau da labirintoa. Horizontalki edo vertikalki baino ezin da mugitu. Orduan diagonalean ezingo da egin. Ezin dugu horrela egin. Joan beharko dugu horrela. Eta zirkulu zurietatik bakarrik pasa daiteke. Beraz, beltzetik ez. Zirkulu zuri guztietatik pasa behar du. Behin eta soilik behin bakarrik. Beraz, bi aldiz ezin da pasa zuritik. Eta zuri guztietatik pasa behar du. Isa batez markatutako zirkulura iristen zarenean, hemen hau isa, zein izango da zure hurrengo mugimendua? Hasiko gara orduan, gorriarekin egingo dut. Honea etortzen baldin banaiz, gero honea etorri beharra dut. Eta hemendik, nora joan daiteke? Honea etortzen banaiz, gero eziko dut hemendik atera, ze gelditzen naiz, horrela joan behar dut dela. Horrela, derrigorrez, egin beharko duena da, aurrera joan, eta hemendik jetxi. Hau, bakarrik ez gelditzeko, ze hemendik joaten banaiz, ja hor bolkatuta geldituko ditzake, hemendik etorri beharko dut.
derrigorrez bera joan beharra dut, derrigorrez horrea, eta derrigorrez honea. Orain, zer egin dezaket? Joan daiteke eskubira, ez, zetortzen manaiz, blokeatuta gelditzen naiz, orduan, jetxi egingo dut, eta horrek naiz honea, joan daiteke aurrea, ez, ze bestela bakarrik gelditzen da. Gora egin beharko dut, etortzen honea, hau bakarrik ez gelditzeko honea etorri beharko dut, gero honera, ez dut hau bakarrik utzi. Ze hori egiten badut, gero etortzen naiz eta blokeatuta gelditzen naiz, orduan, honea etorri beharko dut, igotzen bali manaiz, hau bakarrik ez duzteko honea etortzen naiz, orain gora, joan daiteke eskubira, ez, bakarrik geldituko izateke, orain derrigorrez honea etorri behar dut, honera, begira ze gertatu zaidan, honea etorri behar dut, beste bakarrik gelditzen da, blokatuta. Orain, hemendik honea etorriko naiz. Oan jakin behar dut, nora joango naizen. Eskubira, gora, bera, gora joaten manaiz hau bakarrik gelditzen da, ezin dut hori egin. Honea etorri beharko dut. Hora, etortzen ez honea, horrea, hola. Gora, horrea, eta bai, oan ja, hortik ate egiten naiz. Horrez esan nahi du, joan behar dela, beruntz. Eta hori, bera. Horrela amaitzen ditut problema zailenak. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan beste bat arte. Agur!